Ea orain pixka bat behintzat zu txunditzen zaitu. A ber, ba. Gure dator Marta Elvira! Temblar hori gustatzen zain niri. Aba, Martika! Aba, Marta! Bigotea utzi oso guapa Ea, Vale. Edu. Salam aleikum. Bai, a temblar gustatzen zait. Bizirik irten nahi dute mendik, Bai, eta nire irudia ondo aterako da. Primeran. Bestelan zuzendaria naz. Hori esan denik hasieran. Hortxe agertu da boterea. Barre guztia nik jango dek gaur. Ze esan digate potilio bat prestatzeko zuretzako. Eta, klaro, bakizu, ikerketa txiki bat edo handia. Erraztu dizu lana? Egiten dugula. Poteo zalea zarazu? Ez. Ez? Eta kotilleoa gustatzen zaizu? Ez da ere. Joder. Ostras! Animo, Marta! Bueno, venga, erarte! Ez, konpontuko du. Ikerketa txiki bat egin dugu, badakigu. Nondik ibiltzen zaren, ze tabernak gustatzen zaizkizun, bai? ze dendak, dena. Zer lo Holmesen egon duan, nahi esu ikusi? A temblar, ez du nahi ikusi. A temblar, ro. Venga, ez da inbestera. Jarri, Marta, jarri. Ale, pello, dale. Andoni hau da, barinagaren txokua. Hau da. Egiten guztete dakon tokize berari, bai. Zeskatzen du normalean? Apur bat exigentea da. Berdura batzuk, arrainez... Postrea? Postre zale ez da. Bira. Askotan etortzen ala. Etortzen da lagunekin edo emaztearekin. Gauean edo eguerdian gehiago. Esaten baldin badezu eguerdian moskeatuko nahi. Suposatzen da lanean dagoela. Gautxori da. Bueno, horretan, hortik ondo noa. Horraino baile gauzari, Igna ez dakit kontatuko dioten edo ez. Sartu nahi zenean, 4 zegoen jarrita telebistan. Bueno, bai, gu pizkatanetara egiten du, Etxako guztetan berari. Hemen inoz ikusi duzko Jorge Sarrita eta esan duzko, zer ikusten zago, ze? Gu pizka bat fatxa gara, da orduan bat, danetik pizka bat. Edu ba etortzen da eta pizka galdute biltzen da. A ber, guazen kozina ikustea. A ber, hau kontrolatzeko pizka bat ondio, pizka derabilimi da. Ez barinagak, eta beste askok, Hemendik ibiltzeko ez daki, baina jateko preste gongo da beti. Aldeko prest, bai. Da temple handiko motila da, ez dago horretan gora berarik. Esan bietxezua ber, invitatzeko zeuberi egun baten. Horra bai. Roberto. ¿Qué pasa? ¡Qué horror! Buenos días. Urdaiaz bigoretin zatoz, ase itxura derrakan honek. Esto es lo que más le gusta a Edu. No es tonto, No parece, la verdad. Probatu beharko dugu, hau. Se gustatzen zaio, a ver. De calidad, suele llevar bacalao, garbanzos con langostinos, que también nos suele demandar bastante. Le gusta todo lo fino, la verdad. Y a su señora también. A la Maite Chu. Maite Chu mía. Yo sé que incluso ha llevado alguna vez en plan catering para la gente del curro y todo. No sé si os habrá dicho a vosotros en ese momento. A Miramón no llega nada, chico. No. Hitz egiten du normalean o nahiko serioa da, eta punto o. No. En principio viene así con ese aire serio y eso, pero está deseando que le des un poquito. Con el pelazo. Exacto, a lo Puma. ¡Qué horror! Bueno, vale. Ai ere, Julen, barinagarentzako, zein hartuko luke berak? Bueno, Bera ezagututa. jakindan ordan nik usteot halako bat tranquilotxu bet, ez? Bizikleta karreterakoa, baina nahiko lasaia dana. Bera badaki zer gure dauen, orduen exigentea da horretan, eta bueno, guri be guzti bidinaku. Txirrindularitzan asko moldatzen dela eta asko gustatzen dela txirrina. Baina bere zer da, kriston katxarro erosten duen tipo bat, eta gero, erabiltzen ez duena, edo benetan gero txirrinan ematen diela agurra. Ez, berak asko ibiltzen da, Ez da alperra. Bape bez. Bueno. Tipoa ondo da bilbiziketan, da guzta bideinako ondo ibiltea eta guzta bideinako hori. Lanari buruz hitz egiten aldu. Ez. Zuk ez diozu proposatu berrio western horiek jartzeko Euskal Telebistan, ez? Hori ipini behar da, hori zindu faiau, bete ben. Hori ya. Kontratatuta
kontratatuta jarraitu. Sorionak. Oso ona.